Iñaki Perure naiz. Noa hoa egizkarrak, Xolomo Gokailua merezi duen garrantzia hartzen nahi. Honen arira, nik idatzetako gauzatxo bat iragurren nahi nizte. Noa hoa Xolomoa. Noa hoa Bokailua. Noa hoa Xolomo Bokailua. Xolomoa, noa hoa Bokailua, Xolomo Bokailua. Hiru orduan, ez da? Gaztaiakin edo piparrekin. Xabier Euskitzen naiz, eta Ildo Bizkar ogitartekoa beti darabilkigu ahoan noa hoz. Kontrako estaretik, Junjako! Zablas, zablas, zablas! Kaixo, ez ditxu Fernandez naiz, eta unitz esker erranai bilo noa hori Xolomo Bokailuaren kampaina sustatzagatik. Eta amatxo guztiri erranai bilo, Xolomo Bokailua paper albalian biltzen baduzue, dia unitz ez goxoako. Iste, markatu, zu... Gubixok ez ginean ba biharko behatuta ongo salda beru hartzeko ez da. Oso mori, bolosa hasti naiz. Ta, Xolomo Bokailua, gauza garra. Giro, bero, tarrizkia gamo zei. Na zei, ez zoratu inoiz ala. Lasai, bat handien txakoak eta. Tu, Xolomo Bokailua. Tu, zeratik, eh? Euskitzen unga, ba? Ba, kano? Ponto ya, no? Txakura batia, zeno? Moitzen?